urtero bezala, gaur aurkezpena egin dugu, eta ja datorre iganden hastegea liga, Gipuzkoako liga. Orduan, aurten atea behar dugu 16 taldekin. Kategoritan, infantil neskak atea behar dugu 2 talde, infantil mutilak 3 talde, kadete neskak 3 talde, kadete mutilak 2 talde, juvenil neskak 2 talde, juvenil mutilak 2 talde, eta senior neskak 2 talde. Bueno, ni konformatu nitzake lehengo urten egin duna, hori lehengo urten oso bandera asko irabazi gendun da honak. Aurten gertatu zaio pixka bat, atzeatuta jungo gehala entrenamentukin, zeuruna, hori egualdi nahiko txarrak indu eta erreka ez da joan kondiziotan. Orduan daude fisiko aldeen ondo, baino falta zaie uda, bateletan udetan ibiltzea. Da bueno, aber pixanaka erreka bere nibelea juten dan eta daukau pixka bat entrenatzea udetan. Pentsazazu ja iraila erdialden hastegeala ja entrenamentukin. Eta iraila gutxi gora bera abenduaino ia gehiena da fisikoa. Orduan jote gogo batekin ea konpetitzen dazteko, baina bueno, ikuste zei eta gaina gehiena gazteri. Behantzakotana berria da. Orduan, bueno, iganden daukie. Así que, a ver, zenbuz moldatzeien. Horten da nire lehenengo aldia 2000koa dela, eta azkenen pixkat urduritasuna nabaritzezu, baina haste zanen ja seitun guztua. Nik daukat aurten bigarren urtea juveniletan 2000 metro egiteiteu, eta urrengo azten aztega denboraldiakin, eta oaingoz esperantza honekin gabiltza, eta ikusiko dugu. Nik aurreneko aldiaet 2000 metro egiten, eta 500 metro gehioie, nervioso zaude, distantzi gehiago delako, baina zer muzti joan. Taldea azkenen oso ondo, dauka oso erlaziona gure artean eta ikusta edo zerretitea daula, eta orduan oso pozik gaude. Maia ondo, nire ustez altua dago, Maia, baina ezakit. Azkenen lehen urten lau peltsona bakarri ginean hila eta urten ja 13 ego geha eta bastante ondo, egia esan, asko notatzea. Gu ekipoa txikia da, 8 geha, baina 8 goien artean nahiko ondo gabiltza eta abertzen muztitu. Daude Gipuzkokoa, Euskadikoa eta zaila dau Espainiakoa, baina abertzen muztutean. Lehen urten nahiko ondo ibili ginen da Liga eta Gipuzkoa eta Euskadi irabazi genitun, baina aurten ja ikusiko dugu, ez dakigu kompetentzi gehiago dagoela emateu eta ez dakigu zeatakoan aurten, saiatuko gara baino. Eta gure berdina lehen urten suerte txarrez ezin izan genitun gure helburu lortu, baina Espainikota iritsi ginen eta azkenen ezer, baina azkenen ondo. Abera urten suerte pixka gehiokin zozer lortza da. Azkenen negu osoa pasatzea entrenatzen da, gero hemen 3 hilabete pasatzea hola tita ikusi gabe eta azkenen bere rekonpensa behar da ez, orduan gogaz gukin.